Prest dago, udarerako, prest daukate zurrilako ondartza, urrengo ostiralerako, espero zituzten lan horiek amaitzea, baina azkenean ba, uste baino lehenago, bukatu dute guztira, 3000 metro kubiko are zabaldu dituzte ondartzaren gainean, eta lan hoietan erabilitako draga eta makinak, orain zarautzera eraman dituzte, konpontzen urrengoa zarautzko ondartza izango delako. Prest beraz, zurrilako ondartza eta aztakit anatzek alde hartan ikusten dezuen, espigoiare konpontzeko lanek aurrera jarraitzen dutela, 600 harri arroka berri jarriko dituzte espigoia indartzeko uztailaren erdikalderako amaituko dituzte lan hoiek eta atzerago paseo berrian eta Salamankako pasealekuan ere lanean ari dira bi garabi erraldoi daude bi garabi hori ba jende askok galdetzen zigun ja noizko amaituko dituzten lan hoiek noiz irekiko duten paseo berria ba ekainaren 21ean zabaldik izatea espero dute beraz hilabete eskas paseo berrian paseoan aritzeko.